Euro, Mikel. Egunon, Eneko. Lehendabiziko galdera. Zer da belardi proiektua? Zeintzuk izango dira bere eginkizunak eta egin beharrak etorkizunean? Belardi proiektua egia esateko lehenengo da Bedarbide elkarteko, abeltzainen elkarteko proiekturik nagusiena. Aspaldi, orain dela urte batzuk hortan lanean egon garena, eta batez ere da, apur bat, esperantza asko proiektu bat, ez? Esperantza asko dauzkagu jarrita proiektu honetan, ikusten dugulako gure baserrien etorkizuna baserriaren errentagarritasunean oinarritu behar dela, eta horretarako gure produktuak merkaturatu behar dugu, eta balio atera, ez? Azkenean aldatu behar ditugu gure baserriak behiak eta animaliak ekoiztetik elikagaiak Ekoiztera. ekoiztera, ez? Eta guretzako belardi hori da, aukera ez bakarrik animaliak ekoizteko, baizik eta elikagaiak gure merkatuetan jartzeko eta plazaratzeko, ez? Eskerrik asko, Mikel.